Eskerrak eman nahi ditugu zabalketaren izenean, Getxoko udaletxeko kultur arloari eta lankidetza arloari, aurten liburu azokan jasotako diru laguntza zabalketak Perun garatzen duen proiektu batera jungo delako. Proiektu hau Iquitos herrian kokatuta dago, bertan aterpetxe bat daukagu, Juan Brillo izena du, bertako hizkuntzan gaztea esan nahi du hitzonek, eta bertan 50 neska bizi dira, 2 urtetatik 12 urte bitartekoak, eta diru laguntza honekin beraien hezkuntza hobetzeko gai izango gara, ez? Esan nahi dugu ere, diru laguntza garrantzitsua izan dela aurtengoa ere, eta laguntza honekin neska hauek 2 urtez lasaitasunez aurrera egingo dutela beraien hezkuntzarekin. Orduan benetan eskerrak eman nahi dizkizuegu.